Arrasteko ikusentzuleok ze modu zaudete, zuzeneko irudiak dirauek Gasteiztik, Andre Maria Zuriaren jaiak nola amaitzen diren ikusi behar dugu, zuzenean 21 minutu goizaldeko ordu bata izateko, eta ordu horretan ikusiko dugu nola Zeledon, Zalduondoko baserritar maitea berriro ere, San Miguel Elizako kanpandorrera igoko den, eta zeruan galduko zaigu, datorren urtean abuztuaren 4an berriz bertatik jaitsi, eta datorren urteko jaiei hasiera emateko 6 eguneko festa izan dute Arabako hiriburuan. Hauxe izango da jaietako azken ekitaldia, baina ikusten duzue jendea gogoz plazan, hortxe erlojua, eta seguru jaiak gaur ere jarraituko duela. Gogoratu behar dugu 2 urte ze festarik gabe egon garela pandemia dela eta 3 urte eta gero festa gogoz gaudela erakutsi dugu guztiok. Festetako irudi honenak prestatu ditugu zuentzat, zuzeneko plazako irudiak noski, Zalduondoko baserritarra Zeledon nola igotzen den kanpandorrera ikusiko dugu, eta festen balantzea egiteko aukera ere izango da. Sekulako gonbidatuak ditugulako gaur bebai, Gorka Ortiz de Urbina Zeledon, Gorka Urtaran, Gasteizko alkatea eta Unai Ugarte kazetari, eta lankidearekin egongo gara Gabon, ze moduz, hementxe kontakizuna egiten, berehala, eurekin guztiekin egoteko aukera izango dugu. Esan dugu, Gorka Ortiz de Urbina, ezinbesteko pertsonaia da, bera, Gasteizko Andre Maria Zuriaren jaietan hementxe daukatzen eurekin, Zeledon, Gabon. Gabon irazki. Ze giro ezberdina gaur, zenbat gustatzen zaidan azken ekitaldi hau? Momentu hau unkigarria, ez? Ja, minutua falta dira ja festak bukatzeko, Zeledonen papina igotzea San Miguel Dorrera, eta baina oso ondo pasa dugu, disfrutatu dugu, denbora oso ona egin du, euria baita, osea, keden eta ze izan dugu. Gaur, esan dugu, Zeledonek jai daukala, hemen txegoten zara, balkoi honetan zaude bai lasai ikusten, Zelane Panpina kanpandorrera doan, ezer egin barik. Ezer egin barik, hemenago zurekin, kuadrilan ja moduan egon naiz 5 egunez, eta ja orain, momentu hau da, unkigarria, oso ondo pasatzen da hemen, jende gutxiagoarekin, eta ikusteko nola igotzen den Panpina, eta hori, festari amaitzea, ez? Asko gustatzen zaite Andre Maria Zuriaren plaza hau, goizeko ordu batean nola egoten den ikustea, eta esan duguna, ordu bateko gitxiago direlako momentu honetan, eta ikusten da, bestelako ikuspuntu bat, ez da? Abuztuaren 4a, bestelako irudi bat dalako. Jendia da blusa normala, blusa taneska ez talekoek, nire blusa taldea lehenengoak daude, gero eskaria egotzeko, Ama Virginari berriro loreak eta arramoa jartzeko, dantza egiten diogu, eta zapiak entzen dugu lepotik, ez? Momentu hau hori, berezi eta unkigarria. Datorren urtean, abuztuan 4an berriro hemen egongo gara, eta da momentu hau hori, bizitzeko baita. Festaren bat, parrandaren bat eginda bai. Bai, denetaz egonda. Egonda jateko, familiari egoteko, blusa taldearekin egoteko, lagunekin, janak, afariak, egon gara guztiaz egiten. Abuztuaren 4an ikusi zeintugun, eta gainera esan duzu, gaur Zeledon igoko zaigu kanpandorrera datorren urtean berriro etortzeko, datorren urtean Zeledon moduan ikusiko zaitugu. Iragarri duzu, azkena izango dela, Gorka. Ezer gertatzen ez baldin bada, datorren urtean hemen egongo naiz, eta azken urtez izango da. Eta aprobetxatu beharko dut, zeibe berezia egingo dugu seguro, baina begira nola da zegoen, ez? Ze imagen diferenteak, horrekoak eta horrein dagoen denak, ez? Jendea hor, ez zegoen nahi nekatuta, baina horrein ja nekatuta gaude, Ientetza hori, 2022ko Zeledonen jaitxiera ikusten ari gara, eta esan dugu, eta beita berriz esango dugu, ze unkigarri izan dan, ze gogo egondan, etena egondalako, inoiz ez da gertatu, gerretan gertatu da, gauza oso garrantzitsua gertatu, irenean gertatu da. Ezke da, begira, hor dago Gorka, zuziria bota zutenak, ezke da, momentu hori, nik ez dago hemen, ez? Hori ikusteko, ni nagoen pisu barruan sartuta, baina ikusten dezu nola degoen jendea, eta ja, ateratzen izenean hortik pasa, plaza hori ezekatzea, aurten oso, ez nuke esango erreza, baina oso ondo pasa dugu, ez? Zer entzuten duzu etxe barru horretatik? 50.000 lagunen urrunba entzun behar dalako. Hemen balkonadan gaudenean eta hasiera hasten duzunean eta hor dagoen 50.000 pertsona zuri zain, zer esaten duzun zain, eta gora esaten duzunean, Zeledon gora, eta, guztien da hori. Momentu horretan da,
eske jartzen zait azala, impresionante. Oso unkituta, egon zara bebai, plaza zeharkatu 2022ko esaten gabiltz, jai hauek oso itxaroten egon garalako, etorri zarenean ez daudenentzat, oroitzapen hori izan duzu, oso momentu dukigarria izan da. Bai, izan da, gero, daramaz jendea laguntzen dira, blusatan eskata laguntzen didate ailegatzeko, baina gero, momentu horretan, ez daukate hitzak esateko ze sentitzen sementu dituzun hor, ez? Baina ikusten duzu jendea zure zain dagoela, eta, 2 urte eta gero, hemen egon gara eta orain begira nola dauden, ez? Urteak pasata gero, zigorra sentitzen da urtero. Urtero. Ja, zeirak ailegatzen direnean, nire maztean joelik esaten dit beti, ez? Ezin zaitu ez ere esan, ja zaude, tenso, egia da, naiz, eta 20 urte egon horrela, momentu horiek dira, niretzat tensoak, baina gero ja, dena ikusten duzunean pasa dela eta ondo atera dela, ja momentu horretan, lasaitzen zara, divertitzen zara, eta ja gero, blusa bezala egotea, irrikeena. 15 minutu, goizaldeko ordu bat izateko eta giro hau, txaranga doinu hau daukagu zuzenean Gasteizen, esan dugu, 2022ko jaiak oso bereziak izan direla, 2007 komentatzen zenidan, 50 urte betetzen zituelako Zeledonek, 1957an sortutakoa da, eta noski 2001 urtea oso berezia be, bai Gorka? Segurazki izango dira, nire urte, 20 urte egiten dut, 3 urte importanteenak, lehenengoa 2001an, 2007an, Iñaki Landarekin, biak atera ginen, gustatuko litzaguke izazik egotea gurekin, baina, ezin zuen, gaixorik zegoelako, eta aurten 2 urte eta gero, pandemia izugarri horrekin gertatu dena, bueltatzea, izan da, primerakoa, ez? Zezan dizu jendeak, jende asko urbildu dalako Zeledon zara, eta zu ikusita, argazkiak eta musuak eta eman behar dira. Zer esan du jendeak, jaien ze balantza egingo dugu? Berze balantza ez, ni nago oso pozik esan didatelako, dena ondo joan delako, eta ez dago arazorik egon, handiak, txikikoak, bai, baina, handiak ez. Importanteena, ez da, ia uste eta agresio matxista egon, hori importanteena da, no? Eta gero, hori da, nahi duguna, guztiok bizi nahi duguna, eta haber errepikatzen den beste jaietan eta urtero. Gorka Urtiz Urbina, ze ederra da beti, zurekin egotea, zurekin bat egitea, amaitu ondo. Eskerrik eta zurekin egotea bere, pozgarria da niretzat. Eskerrik asko, Gorka. Zuri eta guztioi. Hortxe, Gorka Urtiz Urbina, Zeledon eta 2022koak, balantze oso egingo dugu besteak beste, festarako gogoz, egon garalako, ze ordu daukagu, 13 minutu. Eguerdiko ordu bat izateko hortxe plazako irudiak, eta gonbidatuekin jarraituta, Gorka Urtaran Gasteizko alkatari Gabon esan. Gabon, Gorka? Gabon, bai. Ze moduz? Bikain, ezin hobe. Benetan, izugarrizko giroa izan dugu azken egun hauetan, bikainak izan ditugu, azken momentura artere, eta posposi gaude, benetan. Ze giro eder dagoen gaur? Bai, giro ederra, gau ederra, hau ezan normala, ez ibiltzea hemen jertze batekin, eta benetan, zoratuta gaude, unkituta eta oso posik. Unkituta hasi eta unkituta amaituko dugu gaurko eguna be, eta gaurko igoera hau niri behintzat izugarri gustatzen zait, goizeko ordua eta hemen egoti edanok Zeledonen igoera hori ikusten. Esan dugu, egon dira, ziztadekin hasi zen kontua, eraso homofobo batzuk bebai, beti dagoela konzio zer jaietan, bada bebai aurrekari, badatoz Donostiakoak, badatoz Bilbokoak, zer mezu alkate moduan? Printzipioz egia da, balantzea oso ona izan da momentu arte, badakigu izan ditugula gertakizun bat edo beste, ez direla onartezinak, ziztadena adibidez, edo atzoko eraso homofobo hiek, ez? Baina hori kenduta, esan beharra dago, jendea bika importatu dala, alaitxo atera dala kalera, izugarrizko giroa izan dugula, eta benetan jai bikainak izan ditugula Gasteizen. Horren erakusgarri ikusten ari garan, ez da? Txaranga hau eta, martitzen izan da, aste harta izan da, segiro daukagun festen 6. Egun honetan balantze ona, esaten genuen, Zeledon txiki eta Edurneren egunean batera egoteko aukera izan genuen, Gorka,
behar genuela jaiak badirela oso elementu garrantzitsua danok adiskidetzeko, ez da, behintzat egun batzutan. Hoi da, ez, azken finean guk askotan esaten dugu, ez, horrelako jaiek kohesionatu gaituztela, ez, kohesio emozionalare zartzen dela, ez, non harremanak, pertsonen arteko harremanak, afekto eta sentimenduetan oinarritzen baitiran, eta hori da, zuzen ere gertatu da Gasteizen, ez, danak atera gara esan dudan bezala oso alaitxu, humore honez, eta, bueno, komunitate bat izan da Gasteiz, ez, eta oso pozik gaude, benetan. Abuztuaren 4 egun oso berezia, danontzat, zuek bertatik bizitzen, guk aurten esate baterako telebistaz jarraitu dugu, eta hunkitzen gara bai, telebistaz ikusten. Abuztuaren 5 oso egun garrantzitsua izaten da bai, besteak beste, Amarri Birjinari aurresku horiek eta gaur ere egongo da, ezta? Azken eskaintza horiek eta bai, baditugulako irudi batzuk gogoratuko dugu, egun guztietan zeo zer, Gorka? Bai. Hoi da, ez, azken finean jaiak diak pertsona guztiontzako, adin guztiontzako, eta bai, abuztuaren 5ean ez, Andra Marizuriaren egunean, egun handi horretan ere izugarrizko giroa izan genuen, jendez beteta, jendez lepo, zegoen kalea, zeuden plazak, horre ere egiten den dantza hori ez ere, ikaragarri berreskuatu da, eta azken urte ere oso jendetua izan da, eta, nik esango nuke egun guztietan, kaleak egon direla jendez beteta, eta oso giro ederra, benetan. Hortxe, giro ederra, zuzeneko giro hori, atzoko irudiak, umeekin, ze garrantzitsua umeak festara ekartzea, hitz egin genuelako, ze garrantzitsua nagusienak festara ekartzea. Ze irudi zoragarri esterrekin, egon zaran, dantzan. Oioipur jartzen da egia da, benetan, ez, bai. Ni abuztuaren 4tik ere, oioipurriak heldu bai. Egunero, orduro, ez. Eta bai, adibidez hartu egon ginen, ez, berat, veteranoekin, Ester Espinosarekin adibidez, 100 urteko emakume batekin, dantza egiten, pozi bera, eta, bere lagunak ere, adinduak, eta, lain komentatu dugun bezala, ez, azken finan horrelako jaiek kohesionoa egiten gaituzte, eta Gasteiz izan da komunitate bat, kohesionatua, eta hortxe ikusten ari gara, Ester gero, dantzari ikusik, zein bidi, Bai. Oso momentu polita izan zen. Guztiz merezituta, ez? Eta, udalak ere omenaldi txiki bat egin zion. Ederra, hortxe, zuzeneko irudietara bueltatu gara, euretatik gu, Gorka, eta datozenak geuratzetik bai, eta esan duguna, hemen loturak egin behar dira, zehozelan herri moduan, eta noski, festak badira horretarako esaten gabiltzena ezinbesteko elementu. Zalantzari gabe, ez? Gainera lehen esan duzun bezala, ez? Behar genituen horrelako jaia, behar genituen horrelako ospakizunak, genera malai, iaia 3 urte, ez? Horrelako ospakizunik gabe, eta jendea, behartuta zegoen, ez? Eta ikusi dugu gainera nola jendeak ulertu induen, nola barrenatu duen, ze garrantzitsua den horrelako jaiak izatea, ez? Eta, nik esango nuke hori, denok balioan eta azpimarratu ditugula, jaiak eta jai hoien balioa, ez? Zalantza barik, pandemia begogor joan dalako, eta gogor sartu zaigulako, barruan, baina bizirik gaude, eta momentu onak ere, bizi behar ditugu. Hori da. 7. urtez, Gorka, hementxe batzen garana, datorren urtean urte garrantzitsua dabe bai, udala hauteskundeak izango dira? Bai, hauteskundeak izango dira, ez jaia baino lehen, eta ikusi beharko dugu zer gertatzen den. Baina momentuz, ez, bizi behar ditugu momentu guztiak, gaurko eguna ere oso polita, oso higarria da guretzat. Triste samar ere, zeleuen gora joaten delako, baina, beste alde batetik ere, gustora ez ikusi ditugulako jai bikaina Gasteizen, ez? Eta bizi izango dugu momentu berezi hau, eta gerokoak, berda? Ondo, oporrak bihar? Oporra bihar, bai, balantzeak ingo dugu, eguerdiko 12, eta gero ja familiarekin egun batzuk hartuko ditugu opor. Gorka Urtaran, zehatxe gina daun beti, zurekin egotea Gasteizko alkatea plazer bat, gaur bai, zurekin egotea. Berdin. Eskerrik asko, Gorka. Bai, zuri. Bortxe, Gorka Urtaran Gasteizko alkatea, eta esan dakoa, bihar balantzea, oporrak, eta datorren urtean datozenak etorriko dira, ez digo eser esan. Unai Ugarte dator, nire ondora, Unai zen moduz? Gabon. Posaren pausa ezaute. Ondo. Bai, oso ondo. Txaranga doinuarekin. Bai, ahazte zinak. Ze gustora gauzen. Bai, hemen. Hau ez da zarata, da,
musika herrikoia. Abuztuaren lauan kontakizun egiten egon zinen Euskal Telebistan, ze ezberdin ez da, plaza bera abuztuaren lauan eta Bai, abuztuaren desberdina, giroa zeharo desberdina da, baina giro sanoa eta gaur eguraldi sano ere. Beroegi, igual, Gastizerako, baina bai, nahiko ondo, epel. 6 egun eta gero, iraun dugu, festan, zer diote lagunek, zer dio jendeak Gasteizen? Batez be, kalea hartu dugula, kalean ibili galela, jai herrikoiak bueltatu dira gu herrietara, eta hori nabarmendua da, Baionan ikusi dugu, Iruña bai, eta orain gaur Gasteizen, bez eta bukaera izan, bukaera politxa da, azkenean, disfrutatu ditugu jaiak. Ikusten momentu honetan, ikusten mabil, ze giro dagoen, 6 minutu goizaldeko ordu bat izateko, familia giroa badagoelako, bebai. Bai, karo. Gazte asko aurten, bebai, txarangazko, hori da, gaur ez du inorretxera. Eta blusataneska, taldeak, hori gediotzen dabe, eta hor dago, udal musika banda, txupinazoa bota, eta hala, eta zer honen kale jira, azkenengo aldiz, tokatuko dute. Eta hor dago, blusataneskak, dantzatzen, ukabilak gora eta bera, eta azkenengo eguna disfrutatzen. Gaur, da, ordu batetan igotzen da Zeledon gora, baina, gero badau. Bai, badago, aukera. Jaiak jarraituko dugu. Aipatzen genuen, Unai kamaratik kanpo, batera faltzeko plazerra izan dugulako. Ze berezitasun duten Gasteizko festek, neskak eta plusak daude, jantziekin egunero, giroa jartzen, zenbat dira? Aurten 6.000, 28 talde, eta aurten igarri da, belaunaldi berri atxetik datorrela, batez be, 18-20 bitarteko gazteak sartu dira blusa taldetan, topera, barra eta igertzetea, eta badaude blusa taldek, 300 lagunekoak direla, eta igerri da, kiston giro dago, eta hori ikusten dugu, badidez hori da, Andramari Zuriaren egureko lehenengo kale jira, paseilloa, eta hori dira batasuneko taldekoak, eta, egetzen da, fanfarriak, txistulariak asko aurten bebai. Azkenean kalean giroa jartzen oso garrantzitsua da hori. Bai. Oso importante da, batzutan, barreak eta euren arteko jokuak eta, baina egia dela, giro hori barteratzen dela, gaur Andramari Zuriaren plazan, egia normalean, 50.000 lagun batzen direla lauan. Bostean, gutxi hau, baina bai gaur, ume, gazte, asko egoten direla hemen gurasoekin. Eta bestelako giro bat, hori da. Eta nagusiak ere, aurten nagusiak kaleratu dira pilo bat, Alkatarekin berbetan ikusi dugu, nagusien eguna izan zala, umeen jaitxieran plaza ikusi genuen bete zala. Ikaragarria, 3. urtez egin Andre Maria Zuriaren plazan, Zeledon Txiki eta Edurneren jaitxiera, eta gero eta urtez urte irabazten doan ekitaldia de bai, Horreko txipinazoen egunean, Ze arrobiona, ze ganora, Bai. Hor, Zeledon Txiki, eta neskatxikiren jeitxera, hor belaunaldi berria, aurten Elaia Bergantzo eta Unaz Berrera izan dira. Oso momentu politza ere, eta plaza ere, beteta, topera, umeekin, hor ikusten dugu bezala, eta, orduko Unaz, eta, berriro, giroa. Eta esan duguna, neskatxikitik Edurnera pasatuta, hor ikusten dugu Zeledon, horrek daukan garrantziarekin. Zeledon balkoia leion. Hori da, emakume dibe ikusgarritasunari emoten. Bortxe, Zeledon Etxeberri egin du, Zeledon balkoia leion, eta hortxe. Hori da bere etxetxua. Bere etxetik aterako da. Zein da plana gaur, zer ikusiko dugu nahi? Lehenengoa txupinazo jartitzen da, balezea piroteknia botako ditu, lehenengo zua, eta gero ondorengo bukaerako traka. Ez dakidan oso ondo nork piztuko du txapelgue, bakotxak bere herrian nazional esaten duen moduen, eta hortik aurrera ja, hasiko da igotzen. Zailagoa da teknikarindako, igoera, jaitxiera baino. Bai. Zehantxaz, joan bardala neurri batean, eta pisua dekola. Panpina oso pisutxua da. Pisutxua. 42 eta 90 hortik ingulo kilo,
Gero, su artifizial txiki batzuk, eta txarangak eta blusak eta neskak, bueno, erorien, bueno, antzerki hori, kandelak, zapiak kendu. Erorikoen zera eguna, eta gero, bueno, beste omenaldi bat, Andra Mari Zuriaren aurrean, hemen, eskalinatan, hemen balkoien gauden lekuen, San Miguel balkoien. Egia dela, gaur ere, komentatu dez, debekatuta dagoela, behira sartzeana, plastikoa, latak sartzeana, Andra Mari Zuriaren plazan. Hori, argi eta garbi. Beste gauza batia, bokatak eta lakoak, eta ikusten ari garen tramankuluak. Oso neurri ona, besteak beste, bueno, istripuetan eta bera egindalako. Bueno, minutu bat, berela, ikusiko dugu, Zeledon nola datorren gora, eta esan duguna, bueno, bestelako irudi bat ikusten ari gara, gaua da, goizaldea da, eta benetan ederra Andre Maria Zuriaren plaza. Gaua beste giro ematen du. Handi hau. Bai. Iruñako plaza oso txikitsue da. Donostian, Bilboko Marijaian Arriaga Aurrekuge txikitsue da. Hau handia da. Hau oso handia da. Eta hemen ez dugu ikusten, baina Jotz plazan ere jende asko dago, ze normalan hortik ikusten da oso ondo, Zeledon ja zeruan sartzen danean. Hor, bapater izan da, plop, eta gur Zeledon. Guk ikutsiko dugu zuzenean hemen, ETV-den kamaradiren bitartez, eta horien azken, baina hori kriston giroa, plaza, eta desberdina, beste aurreko laueko egunean izan zen, batez ere, diskoteka aire librean, diskoteka herrikoi bat, oikoain, bada, zain, fanfarre libre. Hortxe, minutu erdi barru, ikusiko dugu nola hasten den Zeledon igotzen, da 2022ko Andre Maria Zuriaren jaiak nola amaitzen diren, ikusiko dugu, zuzenean horren beste itxaron ditugun, jaiak hortxe. Aitor Baldekantos, Valencia Piroteknekoa, variante arabarrak dira, eta Gorka Hurtaren alkatea, aurten piztuko du, txupinazoa zuziria. Hora da. Zuziria botata, ikusiko dugu Zeledonen igoera, hasi da igotzen Zeledon. Zenolako, entzun dugu, plaza osoa batera. Zergaitik, unkitzen gara horren beste, niri Olloi ateratzen zait, une oro. Segurazki jendearen energia hori, ez da? Hemen nepatzen garana, baina hau, zoragarria da, danok aitzakia bat izatia, leko bat ginean egoteko. Agur, Zeledon, basoiez, datorren urte arte, espero dugu, 2019an, Zapiekin agur egiten. Eta esan dakoa, txaranga giroarekin. Balkoietatik jetea ere. Zapiekin agur egin da. Egia dela, momentu importantea. Eta orain, udal musika bandak, Zeledonen kale jira, tokatzen ari da. Berez, azkenengo aldiz entzungo dugulako. Eta hor, plano zoragarria hau. Hortxe, Metrobiko Panpino hori, galaro eta markilokoa badoa zerurantz, esan dakoa zeruan galduko dalako, oso poetikoa daude, ez dugu erretzen ez ezer, Beti izaten da, postasuna jaizten dala Gasteizera, postasuna zuriru edo, espero dugu, faltan ditugunak, urte bi hauetako faltan bota ditugunak, berarekin egongo direla. Zeledon badoa kanpandorrera, etxetik aterata, esan dugu, San Miguel Elizako kanpantorrera igoko da, bertan zeruan galtzeko, ilargia bez zoragarri dau. Ez dau beteta, baina dau. Ez dau beteta diztiratxu, baina ia beteta daukago. Horrek argitasuna ematen du ere. Eta irudi hau, mesedez, ilargiarekin eta panpina gora eta jendearen alaitasun hori. Zapia eskuan, gora eta bera agur Zeledon esanez, eta datorren urtean, espero dugu berriro zurekin bat egitea eta kontatzea. Eta egia dela, aurten, 65 urte, bete dira, Zeledonen jai hau, hasi zenetik. 1957an, panpina hori sortuta ez da, baina Zaldundoko baserritar parranda zale baten omenez. Hori da, Gasteizera etorri zela bizitzera, eta antxaz, jaiak iragartzen zituen, badatoz. Hori da, eta erdialderan gagoz, normalan 6 minutu inguruan irauten du igoerak, baina, aurten ez dakit, eta uste dut zu artifizialak laster hasiko dira, azken trakana ere, argistatzeko Gasteizko zerua, eta ikusten dugula,
gaur egungo argi berezia daudela ere. Talan, ez da, Zeledoneri esan ez, hor zagoz, venga, aurrera potil. Sekulako giroa, Gorantza. plazan, guk bitu nahi, gora begiratzen badugu ikusten dugu. Bai, hemen dago, agur Zeledon. Zeledon, agur. Datorren urterate. Eta jendea ere, aho betez, dago abesten abestia, Zeledon. Hortxe. Etxe berria eginduk, Zeledon, Balkoia Lehion. Bueno, Zeledonen igoera hori txaranga doinoak entzuten dituen Zeledonen, kantua bebai, bi sokarekin. Hiru dira, Hiru, zelan egiten dago? soka, eta ez kablea, normala jentek esaten du hiru soka, mendide joteko alako sokak, deportiboak, kiroletakoak, eta hiru dira, atxaz, hiru hoiekin, adinao. Goian eta behan daude? Normalean goian egoten dira, hor teknikariak, eta azkenengo tartean dago, justo gainean, ja, pasain da, ja guretik. Osea, que ja gutxi falta dago. Justo abadetxea gainean dago, eta, bueno, ja, laster, azken traga. Oso ederra iruditzen zait Hor irudia. dago udal musika banda, Zeledonen paseilloa jotxe. Eta, bueno, ikusten duzulo, jendea oraindik, agur, Zeledon, eta ja, bueno, azken traka. Iritsi da, Eta jendea oiuka. iristen. Hortxe iristen. Kanpandorrera, badoa, aterrikin horrekin. Postaltxua da, hau, Bai. Azkenengo tartea, laster, Zeledoni, agur izango diogu. 2023ko... Abuztaren laurarte? Bai, zai. Bueno, jendea azkenengo tartea ari argazki aterate. Eta azken traka laster, San Miguel Kanpaindorre inguruan. Justo Aldezarre inguruan. Oin bai, agur Zeledon. Zeirudiz zoragarri ikusten ari garen. Kanpandorrera iritsi da Zeledon su artifizial horiekin. Gauez, goizaldean. Jende tope, lepo dago plaza, Jende andan esaten da modua. Bueno, eta jende askatzen ez joateko. Bai. Sei egun da gero badau indarra? Bai. Bueno, eta... Irudia askotan gero, hiriko erakusleio askotan egoten da. Bihartik aurrera, datozen egunetan, horren berri. Zu artifizialak, balezea piroteknikoak, arabarak, Berantebila udalerrikoak. Bertako su artifizialak, bertako su etxe bateko su artifizialak arabako zuak. Horda. Ederra. Orduan eta 7 minutu, ederra, hemen txegazkaizun daukagun giroa. Oin bain, esan dezakego ja, bukatu direla jaiak. Baina oraindik ekitaldi asko daude, gaueko 5 arte. Bai, txorretan azkenengo ekitaldia, ofiziala, Zer ikusiko dugu orain, plazan zer gertatzen da, neskak eta blusek zer egingo dute, gero hemen esan dugulako. Zeledonen igoeraren ostean, oraintxe bertan ikusiko dugu hiriaren azken eskaintza Andramari Zuriari eta Herri Salbea. Hau da, Andramari Zuriaren kofradiaren eskutik
Eta azkenengo lora eskaintza normalean alkateak egiten du, Gorka Urtaranek. Beraz, une berezia, eta gero pizkanaka hainbat talde, blusa eta neska taldeak, etorrik da euren lora eskaintza egitea, euren antzezkizunak egitera, edo agurrak egitera, bakotxa bere, bakizu, irakuzu, hemen asmakeriak badaudela, eta aukerak. Eta, bueno, azkenengo agurrak, lora eskantzak eta dantzak edo ez da, segun ikusi dutuko. Eta, bueno, hor, Mateo Moraza kalean, Kriston giroa, Ana Mari Zuriaren plazan, topera, lepo, bueno, jaiak horrela egon dira, kaleak horrela egon dira. Badau, zer puntuen txaranga doitu baino berik. Bai. Humore hobetzeko. Aurten txarangak, bueno, girotu dute dena, eta aurten ere txistu hor dago, alkatea Gorka Urtaran, hiriaren azken eskaintza, lore eskaintza egiten dio Andre Mari Zuriaren... Andre Maria Zuria, jaietako zaindaria, berron urte bete dira, bai, efemeride. Oin dela berron urte, dala Gasteizko patroi zibila, Hori da. Eta oso presente dagoena jaietan, Bai, oso. Jaietako ekitaldi ezberdinetan eta hortxe azken lora eskaintza hori hiriko alkateak egitio. Eta hasiko dela salbea, herriko salbea, Andre Mari Zuriaren horrez, hor daude, korua prest. Alde guztietarik entzuten ikusten gabiltz nola... Nasketa berezia da, ez da? Bai, kantu hori egiten ari diren, guk esate baterako aurrera begiratzen badugu, ikusten dugulako salbea kantatzen ari dela, kuadrilla hau eta atzera begiratzen badugu, sekulako burrumba daukagulako, txaranga azpi-azpian daukagu. Txaranga burrumbara, jai giroa, eta, Gasteizko jaiak horren gakoa da liturgia tradizioa, baina gero jai giroa, edozein jaietan moduan, eta, bakotxa bere lekua eta bere esperroa topatzen du, ez da, norski. Eta esandakoa, 3 urte zain egon eta gero, jaietarako gogoa egon da, konturatu gara, zederrak diren, herriko jaiak dira. Bai, herrikoiak, eta kaletarrak, eta aurten puntigarriak izan dira, batez ere, 2 urte jai barik egon ostean, izan dela batez ere familia giroa, lagun giroa, aspaldiko lagunak topatu, aspaldiko lagunekin baskariak, afariak egin. Berba egin, ukitu, barre egin. Eta Arabako herrietako eta inguruko herrietako jendea barrio, amezagoz, aspaldiko zelan gaur, bai, ondo. Unai esaten zenidan bai, lagunek eta ez da, edo bertakoek, Gasteiztarrek askotan ohitura, basteburua pasatu eta oporretara joan. Aurten guztiak geratu dira? Aurten geratu dira, gehienak gaur arte, batez ere gazteriak, etxeko gaztek esan dutelako. Aita ama, aurten, hemen, bihar oporrak. Hortxe, salbeak hemen amaituta, txalo zaparradori, eta esan dugu, oraindik ere, badagoela tartea Gasteizen festarako. Bai, tartea dagoela Gasteizen jaietarako. Bitu gurazpiko kalie, Mateo de Moraza kalea, hor, justo udaletxeko parteko atzealdean da, eta hor taberna asko daude, eta normalean, hor jende asko murbiltzen da,
eta egia dela, jende asko dagoela, azkenengo eguna izateko, eta, ikusten duzula. Bihar balantze egiteko eguna dela, esan digu alkateak, bertan egon zara lanean unai honetan egunetan, ostalariakin berba egiteko aukera izan duzu, posik Bai, ostalaria posik, gau normalean, segunetan nola doan asuntoa diru kontuanak eta kaja. Luzatzen da edo, ez? Bai, luzatzen da, gaur normalan danak itxiko dituzte eroen tabernak eta txosnetara, eurek ere, egun lasai eta ospatzeko bide. Ostalariek ere parrandatxo egingo dute. Bai, oikoa da, hori gure hiriburuetako jaietan, normal, oikoa da, Iruñean ere, adibidez. Kandela hoiek? Kandela hoiek, normalean orain blusa talde askok egiten dute, eroritekoen, blusen, omenezko, igoera, batzuk dolu prozesioa, beste batzuk zeroen agurtzeko omenaldia. Antzerkiera, bai. Parodiera. Azkenean blusen gakoa da, laur, ezta? Bizitasuna emotea herriari, kalei eta bakotxa, blusa talde bakotxa, bere bidea bilatzen du, eta batzuk kandelekin, eta normalean, adibidez, belakiak eroritako blusenetan ezken digoera, laster egin dutela, Gasteizko margolariak dolu prozesioa, eta soroak eta karrezi taldeek, zeroen agurtzeko omenaldia eta kandelen prozesioa. Hau dira, soroak eta karrezi taldea. Aurten, girotxu eta egia dela, ez dakit zergatik jendea oraindik. Ez da presik, Ez dago presak. Ez, benetan. Beste urte batzutan bestelako mugimendu bat ikusten delako, baina... Gainera, orain gautxori hartu behar da, batzuk etxerako bidea, beste batzuk azkenengo pote hartzera, beste batzuk txosnetara jarraian, ze gaur zetak egon da, eta gero dupla, agurengo dupla taldea. Pentsa, ze plan, benetan, kriston plana da. Eta bostak arte plana dago. Gero bakotxak, bere bidea, baina egia dela adibidez gaur, gautxoria topera gongo dela etxerako bidean, ordu hauetan gaztekin, batez ere, gazte unbetxoekin hobeto estan da. Gazteak aurten uste dut, oraindik... Gazte asko ibili da kaleetan, komentatu dugu bai. Batez ere, hori, 16, gaztetxue, pandemia bat eta gero, gogoa izan dutenak kalera euren lehenengo jaiak izan direlako. Eta gero ere oso importantezia da, umeen aurpegiak, ume 3, 4, 5 urteko ume, aurpegiak ikusten nahi jende pilloa kalean, buruan diak ikustea, erraldoiak, gurasoak, jantxita, blusas, neskaz, eta orduen eurendako izan da berezia, euren aurpegia askotan zitan zagoen dana, edo txosna baten azpien, eskenatoki baten azpien ikusten zer da hau, ezta? Hau dira jaiak. Hainbestetan esate, da Gasteizko jadea datozela, baina eurek ezekitela oso dozen zan. Zei egunez, Gasteizko Andre Maria Zuriaren festak gozatzeko aukera izan da, Donostiakoak ate jokabe bai, zapatuan Donostia. Donostiako azte nagusia ziko dalako, doren lekuko hartuko dio, Bilboko azte nagusia. Eta gainean Bilbo. Pentsa zerritoan, udabe bai, baina justuko, egitaragoan bestak beste 3 hiriburu hauek daude, eta gozatzeko moduko proposamena. Esan duguna, jende hortxe lasai, kandelak hartuta, euren antzerkitxo egiteko prest, baina presarik ez, inorako. Hemendik pasatuko dute, segurazki, ze normalean San Miguel eskietatik gora, baten dira, eta ia blusa talde asko, azken agurra, Andre Maria Zurirea egiten diote, beste batzuk, erabakitzen dute, beste lekutera jotea, eta diversioa eta pasioa, Gasteiz barrena. Badau pasio asko Gasteiz. Bai, aurten EITB-ko egoitza Gasteizen, txosne tatik gertu dago, eta pasio asko ikusi dugu goizeko 6etan 7etan. Oso, maitasunak salbatuko du mundua, Bai. Benetan, Beste zerkez, Hori da. Pasioak eta maitasunak eta festak horretarako oso aukera ona dira. Jaun Andreok, ondo dakizuen tokuan. Ikusiko dugu nola hurbiltzen diren, esan dugu, badator, mantzazpen hori ez da, eskilaretan gora. Ikusi ditugunak belakiak dira. Andre Maria Zuriaren plaza oso sondia dela, atzekaldeko irudi horiek ikusten ari gara, eta beteta dau, atzekalderaino. Atzekaldea, Mateo Moraza plaza eta plaza do kalea, topera daude oraindik, eta hauek dira, soroak eta karrezi taldekoak, hauek kandelekin joten dira, zeroen agurtzeko omenaldia egitea. Bakotxak bere omenaldi ditu, bere erara. Egia dela, antxaz, egia dela ere,
25 gradu, 24 gradu artean. Bai, sekulako gau giro ederra daukago. Ez ohiko temperatura Gasteizen. Unai galdera bat, zuk galdera guztien erantzunak dituzu eta Gorka Urteizte Urbinak esaten zuen, datorren urtekoa izango dela berarentzat azken aldia Zeledon moduan joango dana. Nola aukeratzen da gero urrengo Zeledon eta esaten gabiltzena, izan leike emakumeren bat ikusteko aukerarik? Orain arte hainbat aburu entzun ditugu eta egia dela 2024an posibilea dela emakume edo bikote iztena. Egia dela, erabakitzu orduan nor izango tedan edo ez, hor bluesen batzordea, komisioa erabakitzen du. Eta gero ere, Iñaki Landa, lehengo Zeledon, eta oingoa Gorka Urteizte Urbinak, euren oneritzi eman behar. Hor dago lan. Eta bide batez, hemendik agur bero eta berezi bat, Iñaki Landari, berak dakielako zeratik. Badator. Eta hor badator, nik uste dut hau dala Belakiak taldea, eroritako bluesen eta nesken igoera. Ikusten duzuela, blusa eta neska. Baten bat daramatela sorbaldetan. Hori da. Eta kandelen artean. Baten bat, bi behintzen bai. Nik uste dut, azkenengo urtetan, izan, pandemia horreko urtetan, neska eta mutila esaten ziren. Lehen bakarrik mutila, gaur egon, neska eta mutila. Hoi gure gana, onan nio. Hauek zer dire, parrandan eroritakoak? Igual, bai. Segun honetan, normalian, egia da lehenengo egunean, trajea oso ondo lizatuta dagoela, gaurkoan denetarik dago. Denetarik ikusten dezakezu, eta, biarik ikusten duke... Egia da, sekulako giroa ematen duela jantzita ikustea neskak, jantzita ikustea blusak, giro osona ematen du, eta esan duguna, herrikoia, eta Gasteizera zatoz, eta sekulako oso ondo hartua sentitzen zela, sekulako festa honak dira. Eta ondo antolatuta, Osea, nola dauen antolatuta ekitaldi berezi hau. Hau dago, egitaragoatik bat, Gasteizko denetxak antolatzen duen, hau dira, bluesen berezko ekitaldiak, jai hauen egunetan, hainbat ekitaldi egiten dituzte. Aurten adibidez, gaur egin dituzte asko, dastaketak, solidarioak, adibidez, gaur zelan izaten da, Arabarrezarako patatak txorizonak, Bortxe, eta badoia, esan dugu, lasaitasunarekin gatoz, sekulako gau giroa dago, hemen inork ez du etxera joan nahi, hemen inork ez du nahi festak amaitzea, goizaldeko 21 minutu momentu honetan, ze giro, etorri gara, arratsaldeko 9 inguruen, 8 inguruen, eta jendez gainezka egon dira terraza guztiak, beteta egon da, plaza berrian orkesta bat egon da, jendea dantzan egon da, ze giro ona egon den Gasteizen. Betik esaten da, kanpotik etorritzen direnak, segatik ordu batetan dela Zeledonen igoera, eta normalean lehen egiten zen 12etan, baina 70. hamarkadan erabaki zen ordu batetan jartzeana, batez ere jendeak, blusak eta neskak, aukera, afaltzeko ondo, tranquil, kafetxoa hartu, eta gero Zeledoneri agurtzatena. Euskal Telebistako ikusentzuleek pelota ikusteko aukera izateko bera, bai, klaro. Betia da, holanda. Sekulako partidua da, gero geu agertzeko. Eta gero ordu batetan dana, dana batera. Burua luzatzen basu ikusten ditugu jauralduan. Normalean jartzen dituzten arrezitzuek jakendu dituzte, eta orduen aukera dago gorantzarako bidean hartzeana, eta hemendik gure aurretik pasatuko dira, laster, era berean, momentu hortan, jende asko ere bere lora eskantzak partikularrak egiten ditu ere. Hau da, egun berezia, askoendako, eta uste dut da Blues Sataneska taldea, gorantza doia, bai, hor doia, eroriko baten batea gorantzako bidea. Eta gero esan duguna, zenbat
Txaranga dagoen hirian, udal musika bandaren musika entzun dugu, Zeledonen igoera horretan, baina gero edozein eskinatan, txaranga bat, eta blusak, neskak, txarangen atzetik, eta... 28, gutxienez. Pentsa? 28. Bakoitzak berea? Bakoitzak berea. Normalan, 3:30 arte, hor dago muga, batez beharko gunean. Eta hor ikusten dugu eroriko bat. Fresko do, tranquil. Pausue galdu barik inor. Bai. Ondo. Ondo doa, bai. Ondo. Eta kandelak eskuetan. Karo, zapia. Ja kenduta dagoela. Zapia kenduta dagoela, kenduta dugu zapia, bai. Agurrasateko Zeledonik kendu behar genuen. Baina emozionatuta egon gara, zerura begirata. Bai. Zapia kenduko dugu. Automadak izu Virginien zapiz erosiotena. Bai. Elegante ganera, Oso ederra. Gasteiztar peto-petoa, ja. Bai, hemen Eliza Hurrien. Erosinien, emakume bat. Oso politxe, Bordatu barekin. Bortxe eskilarak ikusten ari gara neskak eta blusak, euren ekitaldi hau, ezta? Zeledona agurtuta, amaitu dira festak, baina Gasteiztarrek ez duten nahi, festarik amaitzea, eta jarraituko dute, gaur. Bai, izan ere, lauan horrelako antzerako gauza gertatu zen, jende asko zuela, tabernatara joan, eta kasu honetan ere, jendeak nahi dago jarraitzea. Hortxe, goizeko ordu bat eta 25 minutu direnean irudi zoragarri hauekin agurtzen joango garaku, zederra den Unai urtero ona etorri, ekitaldi honetaz gozatu, eta, badatoz, aurrera. Blusa taldea badatorrela, bai, egia da. Eta, azken irudi hauekia harrapatzeko modua daukagun, hementxe ditugolako aurrean. Bai. Esan duguna urtero gabiltza esaten, baina ez, 2 urteko eten egon da. Bai. Aurreko Andre Maria Zuriaren jaiak 2019an izan ziren, eta nabaritzen da, badanok etorri garala beste umore batekin, eta beste gogo batekin. Normal umore ona. Bai. Jaietan umore ona izaten dugu, baina aurtengoa berezia izan da gure herriko jai guztietan, baina egia dela aukera paregabea izan dela, disfrutatzeko. Hortxe, bete zaigu hau guztia blusatan esken kuadrilekin, ikusten duzue plazan oraindik ze giro dagoen. Giro polita. Oso ederra, eta... Gogotxo. Balau minututxo, 12:00 orain ordu eta hasi gara, eta egia esan, zederra izaten den ekitaldi hau. Unai ugarte, placer bat, zuaz batia. Betiko moduen, niretako placer ederra izan da, azkenean Gasteizko niretako jaia dira. Eta, placer batera, zuei helaraztea, gure bizik betugun giroa. Eskerrik asko esan etxeko guztiei, iazten dan aurrezko agurtu behar dugulako, baina hemen aurrean izan da pena apur bat ematen digu, zuek etxien ez ikusti hemen gertatuko dana, minutu erdi itxarongo dugu, iafresko azten bada, hemen kamarek harrapatuko dutelako, eta bestela, agurra esango dizuegu, baina hemen prestatzen ari dira, esan dagoa, ordutegi barik eta prestaketa barik doa, baina aurrezkoa hasiko da, neskak eta blusak hemen Elizaren aurrean ditugulako, balkoi honetan ditugulako, ikusten ditugu eta ikusi egingo dugu.
Grafia. Gorka ederra. Gora Andre Mari Zuriaren jaiak, Bai. Unai eta ederra izan da behin bai agurtuko gara amaitu dira Gasteizko jaiak. Ze polita. Euskal Telebistan zita larun batean kainoikarekin Donostia Gazte Nagusia hasiko da eta zuzenean ikusteko aukera izango duzue. Plazer